Zu! Bai, bai, zu. Bazenekien langabezia tasa 14%koa dela? Bazenekien BPG 1,2 jaitsizela Euskadin 2012. Urtean? Eta gainera, nazioarteko diru funtsezkoek diote egoera antzekoa izango dela aurten. Tira, zeuk ondo baino beto jakingo duzu. Baietz kurrikulum ordoa bidali. Eta, nonbaitetik deitu dizute? Hala ere, bazenekien iaz 3,022 enpresa berri sortu zirela Euskadin? Esate baterako, merkataritza elektronikoa 20%a igo da. Badirudi internetek aukera asko eskaintzen dituela gaur egun. Aizu, egoera aldatzeko, jauzi egiten ausartuko zinateke. Baietz ba, zure konturako lan egiten, enpresa bat sortzen, azken batean egoera aldarazten. Ausartu zaitez jauzi egiten. Ausartuko zara? Ekintzaietzari heltzea ez da nolanahiko jauzia. Prestakuntza, ahalegina, ilusioa, sormena eta laguntza beharrezkoak dituzu. Beldurra, bertigoa, larritasuna eta zalantzak agertzen dira. Baina jauzi egin eta lurra berriro zapaltzen duzunean, saria sekulakoa da. Batez ere sarearen laguntza badaukazu. Ausar zaitez, salto egin eta sarean jauzi.